Kaixo ikasleok, gaur ikusiko dugu puntu baten puntu simetrikoa zuzen batekiko. Baldin badaukagu adibidez P3-1 puntua eta era kartesiarrean edo orokorrean adierazitako R zuzena R isa gehiken Z berdin 3 eta isaken 2 gehi Z berdin 0 eta kalkulatu nahi badegu P puntuaren puntu simetrikoa R zuzenarekiko, orduan lehenengo gauza egin behar deguna da R zuzenaren vektore zuzentzailea atera. Beraz, kartesiarrean dagoenez adierazita R zuzena, orduan bere vektore zuzentzailea ateratzeko jarriko dugu matrize batean goian IJK, bigarren lerroan jarriko dugu R zuzenaren lehenengo lerro hau, koefizienteak, hau da aldagaien aurrean dauden zenbakiak, 3, 1 eta -1, eta bigarren lerro honetan koefizientea dira 1, -2, 1, eta sartuko dugu hemen 1, -2, 1. Eta matriz honen determinantea aterako dugu. Sarrusen erregelaren bitartez ateratzen da -i ken lau j ken 7k. Beraz, R zuzenaren vektore zuzentzailea izango da -1, -lau, -7. Kasualitatez, vektore zuzentzaile hau izango da P eta P' puntuetatik pasatzen den planoaren vektore nagusia n deitu deguna, -1, -lau, -7. Beraz, pi planoan ja has gaitezke ekuazioa idazten. Hau da, izango dugu -1 isa ken lau i ken 7z gehi d parametroa ez dakiguna berdin 0. Beraz, orain atera behar dugu deren balioa. Nola aterako dugu deren balioa? P puntua planokoa baldin bada, ordezkatuz 3, lau eta -1, justo hemen isa, in eta zetan. Beraz, -3, -lau bider i eta i kasu honetan da lau, -lau bider lau, -7 bider zeta eta zeta da -1. Beraz, -7 bider -1 gehi d berdin 0. Beraz, -3, -lau bider lau da -6, -7 bider -1 da 7 gehi d berdin 0. Zenbakiak bestaldera pasaz, -3, 3 bestaldera, -6 bestaldera 6, 7 bestaldera -7. Beraz, 3 gehi 6, 19 ken 7 12, d berdin 12. Beraz, planoaren ekuazioa, P eta P' puntuetetik pasatzen den ekuazioaren planoa izango da -isa, ken lau i, ken 7z gehi d, hau da gehi 12 berdin 0. Eta, orain, egingo deguna izango da R zuzena parametrikora pasako dugu R zuzen horren Q puntua aurkitzeko. Eta Q puntua izango da planarena eta zuzenarena. Beraz, hemen ikusten dezute pasadegula Gaussen metodoaren bitartez, bai? Bigarren lerroa izango da lehenengoa ken 3 aldiz bigarrena, beraz geratzen zaigu 3, 1, -1, 3 goian eta beian, osagai bakoitzarekin eginaz, E1 ken 3 aldiz E2, hau da 3 ken 3 bider 1 0, 1 ken 3 bider -2 da 7, -1 ken 3 bider 1 da -lau, eta 3 ken 3 bider 0 da 3. Beraz, bigarren lerroa 0, 7, -lau, 3. Beraz, hemendik bigarren lerrotik askatzen dugu z, hau da 7 i ken lau z berdin 3, z izango da 3, 7 bestaldera ken 7 eta -lau zatitzen -lau. Beraz, iri deituko diogu lambda,
Eta orduan z geratzen da 3 ken 7 lambda zati minus lau. Eta bi parametro hauek sartzen badugu goiko ekuazioan, 3 isa gehi i, kasu horretan gehi lambda, gehi z, ken z barkatu dela hau da, minus eta minus plus, beraz, 3 ken 7 lambda zati lau, berdin 3. Hemendik, 3 isa berdin, 3 ken lambda bestaldera, 3 ken 7 lambda zati lau bestaldera, beraz, 3 isa berdin, emekate lau, lau zati bat lau bider 3 12, lau zati bat lau bider lambda minus lau lambda, eta bestera da minus 3 eta plus 7 lambda zati lau. Beraz, 12 ken 3 da bederatzi, minus lau lambda gehi 7 lambda da 3 lambda. 3a bestaldera zatitzen, isa geratzen zaigu bederatzi gehi 3 lambda zati 12. Simplifikatu zati dena, geratzen zaigu isa dela 3 gehi lambda zati lau. Beraz, Q puntuak izango du horrelako mota lambdaren arabera, bai? Beraz, nola Q puntu hau da planoarena eta zuzenarena, ordezkatuko ditugu hiru balio hauek planoan. Beraz, hemen jartzen du minus isa, minus 3 gehi lambda zati lau. Ken lau bider i, ken lau bider lambda. Ken 7 bider z, ken 7 bider 3, kasu honetan aldatu dugu minusa, orduan da 7 lambda, ken 3 zati lau, plus 12 berdin 0, bai? Beraz, hemendikan minus 3 ken lambda zati lau, ken 16 lambda zati lau, emekate da lau, ken 7 bider 7 berrogeita bederatzi lambda, ken 21 zati lau, gehi berrogeita 8 zati lau dela 12, berdin 0 zati lau. Izendatzaileak kenduta, geratzen zaigu minus 3, minus lambda, minus 16 lambda, minus berrogeita bederatzi lambda, hemen aldatuz plus 21, gehi berrogeita 8 berdin 0. Lambda alde batera utziz, hau da minus lambda, minus 16 lambda, minus berrogeita bederatzi lambda, izango da berdin, minus 3 bestaldera 3, hogeita bestaldera minus hogeita bat, berrogeita 8, minus berrogeita 8. Beraz, minus bat ken 16, ken berrogeita bederatzi da, minus 76 lambda. 3 ken hogeita bat, ken berrogeita 8 da, minus 76. Beraz, lambda da, minus 76 zati, minus 76, beraz, lambda izango da bat. Beraz, Q puntua izango da, isa parametroan, 3 gehi lambda zati lau da, 3 gehi lambda dela bat, zati lau, lau zati lau, isa berdin bat. I da lambda, beraz, I da bat, Q puntuaren I parametroa bat, eta Z-an da, ordezkatuz 3 ken 7 bider bat, 3 ken 7 bider bat ken 3 zati lau. Orduan ematen du, 7 ken 3 lau, zati lau, lau zati lau, ematen du Z bat. Beraz, puntua kurena izango da bat, bat, bat. Hori izango da justo hemen erdiko puntu hori. Beraz, bi puntuen arteko erdiko puntua nola kalkulatzen da? Parametroak batuz eta egiten zati bi. Bai? Beraz, 3 gehi S, edo kasuetan daituko diogu isa, S ditu diogu bai, S gehi 3 zati bi, S gehi 3 zati bi, izango da Q puntuaren lehenengo parametroa, berdin bat. T gehi lau zati bi, izango da bat. Eta U ken bat zati bi, izango da hirugarren parametroa Q puntuarena, bat. Beraz, hemendik bi bider bat, bi, beraz, S gehi 3 da bi, beraz, S berdin bi ken 3, S berdin minus bat. T gehi lau zati bi berdin bat, beraz, bi bider bat da bi, T gehi lau berdin bi, laua bestaldera minus lau, T berdin minus bi. Bi bider bat bi,
uken bat berdin bi, beraz minus bat bestaldera plus bat, u berdin bi gehi bat, iru. Beraz, P puntuaren punto simetrikoa R zuzenarikiko, P' deitu dioguna, izango da minus bat, minus bi, iru. Bale? Hau da, puntu baten puntu simetrikoa zuzen batekiko nola kalkulatzen den horri buruz jakin behar dezutena.